Egunon Jainkoak, ETB-ko ikusentzule maiteok, ongi etorri egibidean dugun saio berri honetara. Gaur urtean zeharreko 8. igande ospatzen du Elizak. Aurreko igandea 7. izan zen, baina aurrengoa ez da 9. izango. Garizumako lehenengo domeka baino. Zein da aldaketa hauen zergatia? Gai honi helduko diogu. Egia esan da, gehienok ohituta gaude Elizaren egutile berezira. Badakigu kalendario arrunta hilbeteka doala eguzkiaren eta ilargiaren erritmora. Elizaren ordea beste irizpideen arabera antolaturik dago. Beraz, zein da liturgi urtearen antolaketaren oinarria? Vatikanoko 2. kontzilioak honela dio. Liturgi urtea da jaunaren salbamen egintza urtean zeharreko egun jakinetan oroipen santuz ospatzea. Argi geldi dedila liturgi urteak 24 orduko egunak erabiltzen dituela, baina denboraz haratago doa. Liturgian minutuak, erlojuak eta denbora kronologikoa soberan da. Kristo da liturgian ari dena, ez kronometroa. Kristoren misterioaren ospaketak lehendabizi, Jesus hilen artetik piztu zela azpimarratzen zuen. Jaunaren Paskua zen garrantzitsuena, igandero Kristoren misterio bakarra ospatzen zuten. Horregatik, jaunaren ekaldiko eta pizturako Pasko irurpen santua, liturgi urte osoaren gailurra da, eta igandeak aste barruan duen lehentasuna izango du Pasko festaburuak liturgi ortoa. Ondorioz, igandean fededunek elkarrekin bildu behar dute, jainkoaren hitza entzunez, eta eukaristia parte hartuz, Jesus jaunaren ekaldia eta piztuera oroituz, jainkoari eskerrak emateko. Paskualdiko 50 egunak, pozik eta alai ospatu behar dira, igande nagusi bakarra bailiran. Elkarteko ospakizun alaienak egin ohi dira Paskualdian. Igandea, Kristau elkartearen bizitzako erdigunean dago beti, batez ere eukaristian. Hala eta guztiz ere, hasierako Elizan, Kristoren gertaera bakarra eta salbazioaren historia osoa zatika banatzeko beharra ikusi zuten. Zergatik hartu zuten erabaki hori? Jainkoaren onginahia hobetu ulertzeko, eta Kristoren ekintza salbatzailearen batasun aukatu gabe, une esanguratsuenak aukeratzea egoki ikusi zuten, sinistunek hoien esanai sakonagoa lor zezaten. Bestalde, Kristoren presentziak posible egiten du Kristau ospakizun bizi emailea, naiz eta jaiegun bakoitzari ikuspegi ezberdin batetik begiratzen diogun. Kristorekin izango dugun azken topaketa garrantzia handikoa izango da. Itxaro dugun etorkizunak Kristau bizitzaren helburu nagusiak markatzen dizkigu, eta Jesu Kristoren azken etorrera zintzo itxaroteko jarrera egokia iradokitzen digu. Bibliak eta liturgiak irakasten digute jainkoa egun bakar amaigabean bizi dela, eta beti gure ondoan dugula errukizko maitasuna agertzen. Jainkoaren hitza doain handia da fededunentzat, guren gaurko egun ere bizia egiteraino. Pasko misterioa da salbamenaren egintza nagusia, baina ez bakarra. Badira Kristorengan bestelako alderdiak eta hoiek ere argia ematen digute. Adibidez, Garizumak jainkoaren hitza entzutera eta otohitz egitera biziki eramanez, bataioaren prestaeraz eta penitentziaz eta pekatuen barkamenaz, Pasko misterioa ospatzeko prestatzen gaitu. Abendualdia, eguberrirako prestatze aldia da, eta Kristoren 2. etorreraren itxaropenak pozez betetzen gaitu. Eguberrialdian, jaunaren jaiotza etaren lehengo agarpenak gogoratzen dira. Elizak, jainkoaren ama Maria goratzen du, salbamenaren fruitu bikaina bezala, eta pozik aurrikusi du Mariarengan irudi garbian bezala fededunen itxaropen ederra. Santuen bizitzak eta heriotzak Kristoren Pasko misterioa islatzen dute,
Kristoren egintza miragarriak baitira. Elizarentzat eta gizatearentzat eredugarriak dira. Arazo zailetan irten bide onarugarriak aurkitu zituztelako, espirituaren argiz jakina. Elizak gizon emakumeen beharraldietan otoitz egiten dio jainkoari. Batez ere lurreko eta gizon emakumeen lanaren fruituengatik eta eskerrak ematen dizkio jainkoari. Fededunen gogo bihotzak zuzentzen ditu, izan ere belaunaldi bakoitza eta Kristo bakoitza salbamenaren dinamikan sartu behar baita. Salbamenaren historiaren amaieran, jainkoa guztietan guztia izango da, dio Bibliak. Beste hitzetan, mundua eta gure historia hain maite dituen jainkoaitarekin topo egiteko aukera ematen digu liturgiak. Kristoren misterio osoa agertzen du urtean zeharreko zikloak. Gizakunde eta jaiotzatik hasi, eta igokunde, mendekoste eta jaunaren azken etorrera arte. Salbamen misterioaren ziklo osoaren oroimena egiteko, egokia da beraz orain dugun eraketa. Lagunok, berehala bukatuko dugu, garaitz irisi zaitezten jaunaren eguneko meza santura. Urtean zeharreko jantzi berdeak, laizter eskutatuko zaizkigu, eta hurrengo igandean morea nagusituko da, garizuma gainean dugu eta. ETV-ko ikusentzuleok, hurrengo igandera arte ondo izan. Agur.